Nazio Batuen erakundearen arabera, eremu pribatuan emakumeon aurkako indarkeriaren gorakada kezkagarria izan da, eta mota guztietako indarkeria jasan ditugu. Aurten, ofizialki, 5 emakume erail dituzte Euskal Herrian. 29 estatu Espainiarrean eta milaka planetako txoko guztietan. Aurten, emakumeok pareatzen ditugun indarkeria mota guztiak ikusgai jarri nahi ditugu. Muturreko indarkeria fisiko eta erailketaz gain, egunero jasaten ditugun desberdintasun guztiak. Hau, indarkeria delako eta eredu sexista eta patriarkalak erreproduzitzen jarraitzeko testu inguru aproposa sortzen duelako. Erakunde konprometituak behar ditugu. Horretarako eskatzen dugu. Aurrekontu feministak, dotazio ekonomiko nahikoarekin. Kalitatezko hezkidetza hezkuntza arlo guztietan. Prestakuntza espezializatua agente juridiko guztientzat eta arreta zerbitzu esku hartze zuzena duten guztientzat. Inmigrazio legea indargabetzea. Kalitatezko zerbitzu publikoak, doakoak eta unibertsalak. Zaintza sistema publiko eta integrala. Eta lan hitzarmen duinak arlo honetan lan egiten duten pertsonentzat hain beharrezkoak eta garrantzitsua dela frogatu dena. Lan baldintza duinak eta kalitatezko pentsioak bermatzen duen enplegu politika, genero arrakalarekin behin betiko amaitzeko. Egungo gizarte kapitalista eta heteropatriarkalaren ereduaren aldaketa bizitza eta pertsonak erdigunean jartzen lortzeko. Indarkeria sexistarik gabe bizitzea gure eskubidea baita.